Ikusten hau zu bai doez? Ez garrik asko, guk ere ikusten zaitu ez zegu, kaixo eta egun on. Eta bon, ikusten hau zen bezala, ba, bi kamiseta ekarri ditugu Txabik eta biok. Txaranga berekoa garenako. Hori da, gora txarangak eta fanfarreak. Bueno, laguna hau aurkeztu nahi dizuet, posible dut? Bai? Oso ondo. Ba, begira, bera Txabi da, eta berari gustatzen zaizkion kamisetak niri ere gustatzen zaizkit. Ah, eta gauza importante bat, gaurko emanaldirako. Torloiuak, fisikoak, bihotzean larru azpikoak eta makina konpontzeko balio duten torloiuak, torloiuek Txabik maite ditu. Osea, Txabi Arnaljin. Egunon, etorri ona. Bai, lotxa bizko. Eta eskumandu da lagun hau, lagun guapo hau. Edu Zelaieta da, Edu Zelaieta anta, idazlea, laguna, eta biok alkarrekin idazten dugunean, izen goitizen bat hartzen dugu, bai, Giranta anderea gara, bikote bat gara. Bai, hori da. Eta gaur, bueno, ez gara ipuin kontalariak, hau be, esan behar dugu, ipuinak idazten ditugu, baina kontalariak ez gara, pentsatzen dugulako hori lan handia dala, eta gu ez gara horrein jatzen, ez? Lanbide ederra da, eta horregatik errespetu ikaragarria handia zor diogu kontalariei. Baina gaur zer kontatu dugu? Baina gaur ipuina kontatzera etorri gara eta gira. Hortxe guzue, bauzue pantalla finko bat eta bi pantalla mugikor. Bai? Torloiuak. Eta ikusiko dugu hori... nor da hori? Nor da hori? Horre pantailan hartzen dana edu. Neska bat, duk ikusten neska bat eta zagutxo bat eta neska horrek izenik baldauka. Bai, neska honek Ane izena du. Bada Anerik hemen, Ane baldin bada hemen, altxaskua favorez. Ane. Jo, ba, nire nagoen ikasgela nahi zue, sei Ane daude, sei. Ez bat, ez bi, ez diru, sei. Bueno, Txabi, eta zen da Aneren historioa, nola hasi zen hau?